Zuek Miren eta Maili harreman estua daukazue. Miren Mailiren bertso eskolako irakaslea izan zen, udalekuetan ere elkarrekin egon ziren, bertso saio asko egin dituzte elkarrekin. Kontua da lehen edozein aitzakia txiki nahikoa zenutela parranda eta festa egiteko. Baina Miren azkenaldian ezin diozun Mailiri erritmoa jarraitu. Zuri aholkuak eman ta eman, ibili izan naiz usu. Esaten izun segi horrela, ikasle ona zarazu. Egin didazu, egin badidazu, alako batean kasu. Baina tamalez neretzat Maili, gehiegi ikasi duzu. Gure Mirenek zezuen ejan, zertzuen erakutsiko. Ibiltzen ginen pestan kanpoan, baitzen gubien neugiko. Ta orain etzazu ejan aimiren, nik sofa nahi dut takito, Nafajoaren egunera ere etzirela etojiko. Nafarroaren egunak ainitz, pasatu ditu jadanik. Hango gara garno beroa ta, ogitartekoak janik. Ongi biliko zarela antxe, hori nik osongi dakit. Bertso saioan entzungo zaitut, bizirik banaiz oraindik. Miren jada ohn ola mintzatzen, ez zaitut ez da aditzen. Miren garaian etzinen ola ta ez zaitut ezagutzen. Ez duzu jinai segin nahi duzu, zure ritmoa moteltzen. Ile hojazkerak bakajik Miren jakizu ez du gaztetzen. Baina ilea pixkat moztuta, gazte sentitzen naiz nire. Zukile labur edo luzekin, egina duzu bai bide. Eta naiz hazi beti sentitu, behar zaitut Maili nire. Udalekutan aurzintu dan lehen, orain begira lekide. Kideak gira ahazoin duzu, bertxokidere girela. Baina pesta naize pestakide, bakaj bakajik ojela. Nahi miresten zaitut, miretsi zaitut, zeneska onta itzela. Baina ez ejan bost urte bagne, ola izanen naizela.